Baita zuri ere, Bea Zabaleta, eta nola ez, baita gure ongi etorria ere, Euskadi Irratiaren bidez entzule gaituzuen guzti guztioi, eta nola ez, Donostian, Koldo Mitxelena kulturunera bildu zareten guztioi. Pedro Mari Otañoz hitzegitean ezinbestekoa da, Zizurkil, Donostia eta Argentina aipatzea. Zizurkil, Sorleku, Errekalde baserria, eta Berezko Bertso Eskola. Donostia, Gaztetako bizileku, Ezkonleku, eta Euskal Herrian egindako azken egunotako lekuko. Argentina bertan hil, eta bertan geratu zirelako betiko Pedro Mari Otañoren ezurrak eta familia, emaztea eta sei seme alaba, azkeneko alaba, joan den urtarrilaren bostean zendua. Pedro Mari Otañoz hitz egitean, bertsolari, poeta eta letragile bat. Aipatu behar bertsolaria, punta-puntako bertsolaria, hainbaten bertso maisu eta eredu. Poeta herrikoia, poeta gozo eta fina. Letragile, besteak beste, bi operaren letraren egile. Pedro Mari Otañoren ezurrak Argentinan, baina haren arnasa oraindik Euskal Herrian. Haren bertso eta kantetan, eta aste honetako bezalako omenaldietan, gaur kantaldia, bihar bertso eguna. Asteko, Pedro Mari Otañoren zale eta ondorengo sutsu bati eskainiko diogu, ahotsa, Jon Azpilagarri. Zure duzu hitza, Jon, bi bersotan, aurra kantatzeko, zure hitza. Orain arteko marka guztiak estali ditu gaurkuak, nonbait jendeak jaso nahi zitun bersoak eta kantuak. Naiz eta hemen sortu litezken posesko negar malkuak, ongi etorri agur bihotzez gabon den hori jainkuak, ongi etorri agur bihotzez gabon den hori jainkua. Izugarriak izan du dira Mitxelenako jardunak, hainbeste gera Pedro Mariren bertso zarraien lagunak. Kontatzen gaude pasatu diran urteak eta egunak, une goxo bat pasa dezagun Otaino maite degunak, une goxo bat pasa dezagun Otaino maite degunak. Une goxoa izan bedi, Pedro Mari Otañoren arnasa hemen darabilkigu Euskal Herrian, baina orain gurekin ditugun bi lagun hauek kuartelean aurkitu zuten Otaño, soldaduzka egiten ari zirela, nork bere aldetik. Otaño aurkitu, haren zale bihurtu, eta haren bertso eta poemak buruz ikasi. Patxi Iraola, Angel Mari Peñarikano. Arratsaldeon, gabon. Bai, berdin. Angel Mari, berdin, nola bai. De montre da hori, kuarteleko konturi. Ikire badaki zerbait, ez da? Zerbaiten aitzera badiat, baina ehorrek kontatzea izango duk, eukina. Bai, begira, egun hauetan ere atzore hemen ginen, eta egun hauetan hemen txidabilkit liburu
ia liburu ospetsua, ezta. Ni soldadu badago zen egun nintzen Korduan kanpamentuekin eta badago zera eraman induten eta arun zeraman nuen Pedro Mario Tañoren liburua. Hain orduan ni badago zen urruti Aitona Gizagaxoa irakurtzen Pedro Mario Tañore Amerikan egona eta gauza asko lotzen dituen, ezta. Eta lehenengo aldiz herri minak eraginda negar orduantxe egin nuen. Badago zen Pedro Mario Tañoren bertsuak irakurriz. Gero, hau errezitatzerakoan, ahaldanik eta gutxien begiratu nahi zio liburuari, ez erakusteko nire oroimena, baizik, Otañori omena eginez, zenbataliz irakurri nuen, hainbeste gustatu zitzaidan, ari omena eginez, ahaldanik eta gutxien begiratuta, irakurreko dugu gero, 35.5 olerki hau. Beti izan izan duet, buru txarra dedala, baina oroimen ona. Eta gaur demostratu nahi dut, ez oroimen ona dedala, baizik, askotan irakurri nuela. Eta nik irakurri dudan hainbeste aldiz irakurri ezkeo, edo zeinek ere ikasiko luke Aitona Gizagaxoa. Mesedez, gero entzun, Pedro Mario Tañoren omenez. Patxi, zurea nola izan zen? Ze kuarteletan da? Bueno, Donostian, nik soldautza egin nuen. Eta antxe egun batean, lagun bat agertu zen, goiz batean zen, da astelen azala uste dut. Eta, bakizu, jaien dirbusiak ez da hori iba leiten data, arek ez dakiz, asko zeuken nahi bez, baina antze bekin liburu bat, botak alako gora botatzen zuen, da altuzkaldea zonuntza, eta alako baten nire aldea erori zen liburu hori. Ta, hartu nuen, liburu hori eskuan da, bizka bat irikita begitzen hasi nintzen da, Pedro Mario Tañoz, bueno, kontuatu nintzen da, banuen, hainbizte gogo banuen, entzutea banuen ba, lehen dike, Pedro Mario Tañoz oso ona zala, oso sakon azala, eta, baina, ez nuen nik ezagutzen, ordura arte. Da. Bueno, ona, liburu hori iruditu zitzaion, ba, hausetek ni behar bezalako bat. Hala, liburu hau ze behar dekonekin hola, galdetu nion da. Salduko ja nahi baik. Da. Bale, bale, zema diru, da. Duro bat. Da. Bale, ahi ba, eman nion da. Hala eskuratu non liburu hori. Eta geroztik, bueno, nik arekin maginat ordu pasatu dut, zema pasara eman diot, da, nik ari. Ia sita bugatu arte bi behiko egiten irakurri izan dut eta gustora beti. Behin irakurri eta berriz ere baita sekula espertu gabe. Hola, utzi aldi bat egin da burruna hasitakoan berriz ere, ba, berak tiratzen baizuen da oso gustora irakurri izan nuen eta hola xe da ba, Pedro Mario izagutzeko zera bidea hortisek izan dudenik. Tentazioa bentsa jarri diguzue, oroitzapenen kutxa zabalduta, entzun ezagun beraz, Aitona Gizagaxoa izeneko poema, Peña Arikano izango dugu kontalari, Iraola Aitona, eta Hurbil eta Txomin Artolaren musika laguntzaile. Udaberriko usai gozozko iluna bartxo batian, Donostiatik urruti gabe uriuntako martian. Baserritikan onuntz datorren bide txigor politian, sagarda gaztain aritze lorri urrizta lore tartian. Azpikaldian errekatxoa marmariaz ostopian, eguzkiaren azken dizdizak arunzko mendi tentian, kukuta beste txorien kantak baso guztiak betian. Lautxori kume kabi batian, txilean arteko otian, gauzaue denai begiratuaz, hemen gure lur maitian, inun ez dago nelakorik esan ez nere artian, netorren eta alako batez, giratxo bat ematian, Aitonatxo bat aurkitu nuen, eserleku arlotian, berekin zeukan penaren kargak, lurrera ia botian. Garaita leku pozgarri hartan, gizon ura ikustian, alaitasunez inguratua, hain egoera tristian, bere ganatu nintzaion zerbait, itzegiteko ustian. Iruditzen zait gaur oraindikan bera ikusten naguela, harri tontortxo baten gainean,
eserita daguela. Belaunekatu bien artean urriz makil bat duela, beraren puntan ipinirik len buruan zuen txapela. Bi eskuakin gogor helduaz, kontu eginez honela. Eta kokotza hoien gainean lotan balego bezala. Nola jostatzen pilpil zebilen egoa izetxo epela, bere buruko hile bakanak egara zijoazela. Esan zeikian uste dut berak nabaitutzen etzuela. Antxen nengoen bere aurrean zer egin ez nekiela, laguntzarik nahi zuen galdetu edo aldegin bestela. Itzegin zuen eta kezkatik atera nintzan berela. Arnaz lodi bat irten zitzaion petxu estutik jasua, talenbiziko hau esan zuen. Nere euskera gaixua. Esan honetan ezaguturik aitonak zedukan mina, erantzunion, jauna, euskera ez dago hain aldegina. Oraindik ere lur maite hontan bada zein egitzegina. Baina nere iz motxak etziran bera lasaitzeko dina. Tazion, ondo ikusitzen dut, datorkigun erasua ez da biziko laisterriko da gure euskera gaixua. Jauna, ez bediola tristetu, ez dago euskera juna. Ez du nabaitzen inguru hontan dagoen alaitasuna. Ez du ikusten ez dala gaitza, baizik dena osasuna. Euskal Herriko txorien kantak ez dago pozez entzuna. Bai, lehen bezala saiatzen dira kukua eta sosua. Hoiek hor daude, baina galdu da gure euskera gaixua. Jauna, barkatu bizait berriro, gogor egiten badiot. Euskera orain baino txarrago, egondala nerizkiot. Ez du ikusten nola hizkuntza ontan ari geran bilot? Gaur Donostian ez dakienik, ez du aitortu nahi inok. Baina erderak beteak ditu, herria eta basua. Alperrik zabiltz galdua dago gure euskera gaixua. Jauna, alaitzen hasi gintezke euskera maite degunak. Badatoz, ustez, hilabetiko galdutzat zeuden egunak. Lehen, aintzakotzat hartzen ez zuten damatxo txapeladunak, gaur erantzuten dute bihotzez, guk erade euskaldunak. Baina hainbestek jartzen diote traba edo arazua, nola nahi dezu indartutzea gure euskera gaixua. Jauna, badaki nola lehenago ez genekien erderik, eta guraso leial on askok umiak argitu nahirik. Aldi batian nun ikusi da hizkuntza gabeko mairik. Horregatikan dago euskera lotxaz txokuan gorderik. Bukatu bedi ohitura horren epea edo plazua, izan zazute maiteseago gure euskera gaixua. Jauna, ez bezan negarrik egin esan diodan bezala. Ikusitzen du lehenago baino asko hobeto gaudela. Luzalezake txit zaila data oso indartzen berela. Ontan malkoak kolpezkendurik erantzun zidan honela. Nik erderarik ezakiteta, nere hilobak hau sua, ni bezalaxe burlatzen dute gure euskera gaixua. Hau mintzatzian aurkitu zuen nunbait ainestu barrena, nun altxarikan eserlekutik altzezaken azkarrena. Esan ziran, ai, danak nahi dute legezarrak dakarrena, eta ez dute ezagututzen
hizkuntza dala aurrena. Miru gaiztoak menderatutzen duen bezala usua, ezazutela hiltzera utzi gure euskera gaixua. Eskuarekin agur eginaz, harturik makilatxua, etxe aldera abiatu zan, hain euskaldun doatsua. Geldi-geldika jarraitu nion, neurtuaz bere pausua, hilobetara bihurtu zerin, aitona bizagaxua. Eta orain arte bersolariak bezala, orain bi kantari ezagun izango ditugu gurekin. Lehendik ere kantariek askotan kantatu izan dizkigute Otainoren bertsoak, orain berriz Hurbil eta Txomin Artola itasemen ahotan entzungo ditugu. Perromari Otainok Ameriketako bigarren egonaldian jarritako bertsoak dira, 32 urte bete zituen egunean, 1889ko urtarrilaren 26an. Osaba Jose Bernardori bidali zizkion eskutitz moduan. Antonio Zabalak esan digunez, hau baino eskutitz ederragorik ez da euskaraz bersotan egin, eta prosaz ere nahiko lan. Guztira, 22 berso dira. Eta orain banaka batzuk kantatuko dizkigute Hurbil eta Txomin Artolak. Bederatzia da aurten, horra 32 urte, nola harrapatu nauten. Ni hilbeltzaren 26an, errosario santatzen. Nere osaba barkatu bitzait, isilik egon banaizten. Beron gainean izaten dira gure izketak eiena, nola ez ditu maiz aipatuko honen beste nahi dienak. Gure zaitain ondiak da dira orko gauzitik ienak. Hau esaten dut jakin dezaten lehenago etzekinak. Lehenagoan bat aintzat hartzen ez gindu zen gauza guziak, hainbesteraino edertzen ditu orain ezin ikusiak. Euskal Herriko mendita zelai ibai arkaizta sasiak, lehen ere ezin aztu litzake haien tartian aziak. Ugeienian gabiltza hemen ez na ere ametxetan, beti pentsatzen beronganetan eta Euskal Herriko gauzetan. Astok dion ez bizigerade txitokia beratxetan, baina ez dago Donostiarik gure lurrian bestetan. Euskal lurre kolore baratza zeruko intzez guztia, beste izarta argi guztia itzatzeko eguzkia. Zure berdinik inunez dezun bihotzeko Donostia, nortu mingaina zu goititzeko merezidezun guztia. Urruti zaude eta zaila da nizu gana iriztia, honen beste nahi dizun batentzat zerbizi modu tristia. Alaipire bat bakarra daukat ametxetan sinistia, zu ikusteko naz nahi asko den nere begiak iztia. Nere osaba Jose Bernardo
iritsi naiz ondaraino. Ta isiltzera nua zer esan, asko badaruzka baino. Gure berria zabaldu ditza, derizkio lekuraino. Esan azbere hilo badala, Pedro Maria otaino. Gure berria zabaldu ditza, derizkio lekuraino. Esan azbere hilo badala, Pedro Maria otaino. Aurreko berso horiek ez bezala, oraingo hauek ezagunak ditugu. Limosnatxo bat izenekoak. Otainok, itxu bat ikusi, kale izkina limosna eske, arekin izketan aritu, eta etxerakoan bersotan kontatu. Donostian jarretako bersoak dira, 1893an, beraz, azkeneko aldiz, Ameriketara abiatu baino, 5 urte lehenago. Koskor bat itxu aurreko zuela aldamenian, gizon burusoi bizazuri bat bimakuluren gainian. Kale eskinan ikusi nuen inora ezin joanian, taberan hortzan jakin ahian inguratu nintzanian. Limosnatxo bat eskatu zidan jainkuaren izenian. Zerbait emanaz galdetu nion altzan modu honenian. Jaiotzatik analtzeukan ala, gaitzak hartua mendian. Erantzun zidan esenia ez, nisa soia nuenia. Ez nuen uste iritsitzeri, honetara azkenia. Gaur limosna bat eskatutzen dut, jainkuaren izenian. Eta segitu zuen esanaz, lengo gerrate denian. Ni aurre xamarri biltzen nintzen, beti edo gehienian. Ekatu gabe aizai boaz, aldabik luzienia. Etzan burura asko etortzen, buala gebiltzania. Gero limosna eskatutzeri, jainkuaren izenia. Zein moduz sartutzen badat, alako itxumenia. Atxekabetan egar samina, badatoz ondorenia. Nola erabat batek bizia, utzitzen ez duenia. Limosnatxo bat eskatu bihar, jainkuaren izenia. Limosnatxo bat eskatu bihar, jainkuaren izenia.
Eta orain limosna eskean ez, berso eskean binaka eta kantuz bapatean Jon Azpilaga eta Patxi Iraola eskatzen hasita bina berso Pedro Mari Otañoren omenez. Izar argi bat sortu azan zu Pedro Mari jaiotzean Honez honean paregabea Hain zorrotza zorrotzean Argiagorik etzan jaioko Euteran dala jotzean Zerarridura somazen dedan Zun orzinean oroitzean Horregatikan gorderik zauzkat Buruan da bihotzean Pekatu bat zan, pain antxo aldetik, ari juaten ustia, joan da gero de naizuen azan, zer gendunera kustia. Maitatzen zuen Euskal Herria, da gehiago Donostia, hor berso baten erakusten du, bere sentimen guztia, zu ikusteko noz nahi askidet, Nere begiak istia. Aintzinean gizon presentablea, aurpegi edo behekoki, Lehen bibider da berriz joatea, zeuk zen duen erabaki. Familirako ogi bidea, nunbait naizen duen aurki. Amerikane etzinan izan, naizen nun bezain egoki. Euskal Herriak ezote zuen, zuretzako hainbat toki. Bere bersota olerki ederrak gauza guztien Lekuko ederki asko jaso zituen urruti eta gertuko Arek Euskadin bizi naizuen da egin zioten uko Monumentu bat merezi luke, ez ote degu lortuko, munduan bizi naizen artean, berakin ez naiz astuko. Urbil eta Txomin Artolaren txanda berriz ere. Txepetxa. Txepetxa txori txiki bezain argi eta harrigarriari jarritako bertsoak. Donostian jarritakoak, betiko joan baino lau urte lehenago. Poeta handi eta fin baten punta-puntako bertsoak. Txepetxari
beste inork jarri ez dizkion bezalakoak. Askotan esan izan dudute gizonik astun argiak, nola piztiak izan litezken gure erakuslariak. Herria da bat aipatzen dana, ozer lan harrigarriak hartzen dituzten gure aurrian, honek eta txingurriak. Txepetxak berriz erakusten du hainbeste nola haidia. Euskal urreko txorietan den txikitsuena da bera, gaztain kolore bakarrekua, nahi bada ez da ederra. Begi argia buru xanpala, moko jentia aurrera, korputza motxa hankala burra, xaltokako ibilera. Xalapartako egalaria eta kantari ergela. Txotx batek aixa jasoko luke, nola karga gutxi duan, baina gustatzen zaio jartzia adar sendosia guan. Amildu arren ez leike galdu, dakielako eguan, baina narkitzen baldin bada ere, burnizko alda miluan. Iru lau aldiz xanpatutzen du, seguru ote daguan. Uda berria lendabiziko gabia txepetxarena, azaldutzen da ta ezaguna boroldi oskua dena. Arbol gerrian untzat artian dulekuri maitiena, dagizon askok ikusitzian irispirian daguena. Esan hoi dute zer konfiantza txoritxaronek duena. Ta edo zeinek esan lezake berari begiratzian, arretarikan ez dadukala egin lehioken gaitzian. Ez idurikan arkabiari beste zulua atzian, egiten dio handi joateko aurrekoa tabatzian. Berak utxiaz pentsatzen dula nola atera sartzian. Beste bertso ezagun batzuk orain, Pedro Mario Tañok Argentinan jarriak azkeneko egonaldian, 1900 urtean, lagundurikan danoi. Aitak, lehenengo joanaldian esandako aholkuak gogoratuz jarriko zituen noski, izan ere, aitak mutil gazte bati emandako aholkuak jasotzen dituzte bertso hauek. Lagundurikan danoi. Zana, seme hasi zaitugu aitak eta amak.
beti zure gidari izan du gerana. Orain gurutze honek oinean esana, ondogo guan hartu baitu duzudana. Ameriketara joatia emendi, jaunak ala nahi badu zer egingo detni. Hanez dezu izango aitik eta hanik, baina etzera galduko nora naira joani. Ez bazaizu gaztutzen gaurre menesani. Iritsira ordua, joan behar dezuna, badakizu aitamak hemen dauzkazuna. Ez dezazulaztu gaur neri entzuna, itz baterako hau da eskatzen zaizuna. Izan zaitez nun naita beti euskalduna. Lehen Patxi Iraola eta Jon Azpilaga bezala, orain Jesus Egileor eta Angel Mari Peñarikano jarriko ditugu kantari. Hauek ere, Otainoren omenez, bina bertso, bapatean. Paren gabeak ditugu zure, olerkieta bertsoak. Nik soldaduzkan ikasi nitun, dauzkat buruan jasoak. Aizen bat malko eragin zidan, aitona gizan gaxoak. Zure omenez kantatzen dute Errekaldeko xoxoak. Nik izan nahi det zure atariko intxaurreko aletxo bat. Zeuren bizitzaik gehien sobena, pasazen dun Amerikan. Iru bizitai Euskal Herrira egin zinuzen handikan. Oraindik ere zure izena zaintzutzen degu zutikan. Nere bizitzan ez det izan du zure zauerarikan. Sekulai ez det pentsatu izan aita batezeran ikan. Orduan ere euskal zeruak zenbat lauso eta laino, esan zergatik joan zinaden zu Amerika taraino.
zu goraltzeko ze gauza gutxi, nere zenbait bertso nianio, naizta idazten eta bersotan jarri hainbeste empeño, ezin dezaket azaldu zeindan Pedro Maria Otaño. Hemendik alde ta egun urtera egin dizute gorantza, baina notainok merezi estunik inork ez dezala pentsa, zure bersoak gure zatere badute mila defensa. Argentinako lurraldi hartan egin zendun eriotza, gorputz ezalde zenduan baina hemen daukazu bihotza. Pedro Mari Otañok zuen eztarra izan balu, eh? Ez zioten katxarro dituko. Jaun Andreok, amaitzen hasteko berriz ere Hurbil eta Txomin Artola izango ditugu kantari, eta kantari asko eta askorentzat Otañoren bertsorik unkigarrien eta sentikorrenak. Argentinan etxe aurrean zeukan onbu izeneko arbolari, bertako arbolarik maitatuenari jarritako bertso paregabeak. Aita semeak kantari hasi aurretik ordea, bi hitz eskatu nahi nizkioke Zizurkilgo alkateari, Mari Angeles Lazkanori. Gabon, Mari Angeles. Hementxe aurrean daukagun onbu horren tankerako beste bi zizurkilen jartzeko agotezareten edo? Bai, bueno, martxoan, eguna betan hemen zizurkilen, Donostian egin dien ekitaldi hauek nahi ditugu zizurkilera eraman, eta hori aprobetsatuz baita ere bi onbu aldatuko ditugu zizurkilen. Noiz izango da martxoan hori? Ba, martxoan behatzitik 15ko aste hortan. Eta jakin aliteke ja pentsatu aldokazue, onbuak non jarriko dituzten? Bueno, ba, hori pentsatzen nahi gehiatik ez, oso osugaitza hundik astemendia eta leku egoki bat bilatzen nahi gehiatik. Izugarria izango da. Bai, orientzako tokia, bai, nahikoa toki. Bai. Zizurkilen. Hori, bai, izango da, dudik gabe. Eskerrik asko, Mari Angeles. Bai, zuei, eskerrik asko. Berso hauek, 1900 urtean jarritakoak dira. Esan bezala, han aurrean zuen onbulaztanari, Errekaldeko intxaurra gogoan, eta Euskal Herrira itzultzeko ametsetan, bere ezurrak, hemen, gera zitezen. Euskal Herriko lur maite hartan jaio nintzen baserria, itzala undiko intxaur arbol bat dago gure atarian, haren ondotik irten da noiz nahi maldako gaztainadia, edo sagarrik onena jaten luberriko sagaztia. Arbotartian bizitu nintzan gazte denbora guztia. Denak utzita etorri nintzan, lurra ikusi nahi nuan, aritztan taiak bagolerdenak nola ez izan gogua. Orain hartzantzan Ameriketan, arrantxo baten onduan, eguna pasa larrian eta
jiratzen aizen ordua, nere begia gozatzen dira aldameneko ondua. Txabolondoko ondulaztana maitatzen zaitut gogotik, eta bihotza erdibitzen zait batian zure ondotik. Nere burura ekartzen dezun oroimen gozuagatik, zure itxura ikusi nahi dut, ez dizut eskatzen frutik. Ni hemen bizi naizen artian arrenego zaitezutik. Nere lagunik maitatuena onbulaztana zuzera, argatik nator zure kolkora ni malkuak isurtzera. Idurituri naramazula atariko intxaupera, beti izango zaitut goguan, baina joan nahi detostera. Euskal urreko arbolpe hartan nere ezurrak ustera. Eta gaurko saioa borobiltzeko, hiru bersolari jarriko ditugu orain puntuka. Jon Azpilaga, Patxi Iraola eta Angel Mari Peña Arikano. Izarrik argiena, otaino deritza. Bera eskuta arren hemen dabil itza. Euskera altxatzea san bere baldintza. Naio nuke oraindik biziko balitza. Amerikara joanik ehun urte aurten, egun ederren baten non baiten zan erten. Baina dana aizeak ez du eramaten. Uste det daukagula zerutik entzuten. Intxaurraleak daude naiz bota arbola. Nik uste dut oraindik bizirik dangola. Hori ez dago golpez galtzerik inola. Gure tartean dabil nik ez dakit nola. 53 urte bizia munduan. Etan beti bizia naizuen moduan. 11 berso eder ikasi genduan. Gaur ere kantatu dut onburen onduan. Onbu horri merezi du eman lastana. Hori da diruekin ordaintzen estana. Nola ordainduko da egin zuen lana. Eman deiogun bada merezi dun fama. Horren gazte hiltzea
izan zuen pena. Horregatik antriste daukazu barrena. Artean sasoionez bizizitekena, ura da izan danik bersolaigo honena. Sarri idazten zuen Ameriketatik, hemen digain urruti anegonagatik. Ortografian ere argetzeukan faltik, agurta eskerrik asko etortzean gatik. Aurraren garaia iritsi zaigu, hemen zaudeten guztiok ondo dakizuen legean, bihar bertso egunean, Pedro Mari Otaño zena ondo gogoan eta otan hartuko da, arratsaldeko seietan izango da, Atano hirugarrena pelotalekuan. Eta gaurko saioni, gaurko ekitaldi honi, azken agurra, Jesus egile horrek jarriko dio. Pena ematen du alaitasun hau, kolpe batera ustia. Litekena da gu bihar danok noski alkar ikustia. Atano aldera patxaraz juan, naiz arrata naiz gaztia. Agurrotaino agurren zule, eta jagur Donostia. Naitare zuei zailda eskeintzen, merezi dezun guztia. Bueno, ba, ontan txekukatu da. Uste baino, pikin bat laburtxeago aterazego, beraz, behar bada Txomin eta Urbil berriro ere kantari jarriko ditugu. Hala ere, hemendik irten aurretik, pare bat ohar, egun hauetakoa gustuko izan baldin badezute, Euskadi Irratiak berriro entzuteko aukera emango duelako. Bihar, larunbata, arratsaldeko iruretan, Euskadi Irratitik entzungo dezute atzoko hitzaldia eta atzoko bersoak entzungo dituzue. Eta bihar zortzi, berriro ere, gaurko saio hau. Beraz, hemengoa gutxi iruditu baldin bazaizue eta ba, gogoz gelditu baldin bazerate Euskadi Irratiaren bitartez berriro entzuteko aukera hori. Eta ez ahaztu lehen Mari Angeles Lazkanok, Zizurkilgo alkateak esandakoa, martxoaren 9tik 15ra bitartean Zizurkilen bilduko berala Otainoren inguruan berriro ere. Han, hemen, egindako ekitaldi hauez gain, bertako berso eskolak egindako lanak ere ikusiko ditugu. Eta beste modu bateko jaialdiak ere izango ditugu. Hori martxoan, gaurko batik besterik ez, behin berritan eskerrik asko, eta zuei estarako lantxiki bat. Koskor bat itxu aurreko zuela aldamenia, gizon buru soil bizar zuri bat bimakuluren gainia. Kale eskinan ikusi nuen inora ezin joania, tabera nortzan jakina ia inguratu nintzania. Limosna txobat eskatu zira jainkuaren izenia.
aite manaz galdetu nion, altzan modu honenian, jaiotzatik analtzeukan ala, gaitzak hartua mendian. Erantzun zidan esemia ez, nik sasoian uenian. Ez nuen uste iritsitzeri, honetara azkenian. Gaur limosna bat eskatutzen dut, jainkuaren izenian. Segitu zuen esanaz, lengo gerrate denian. Ni aurre xamarri biltzen nintzan, beti edo gehienian. Nekatu gabe aisa igoaz, aldapik luzienian. Etzan burura asko etortzen, gualage biltzanian. Gero limosna eskatutzerik, jainkuaren izenian. Odola bero eta burua arrua dagoenian. Edo zein modu sartutzen daba, alako itxumenian. Atxekabetan egar samina, badatoz ondorenian. Nola erabat batek bizia, utzitzen ez duenian. Limosnatxo bat eskatu bihar, jainkuaren izenian. Limosnatxo bat eskatu bihar, jainkuaren izenian.